Ugaoko herrigunetik kanpo, Udiarraga eta Marke auzoak ditugu. Lehenengoa, Untzeta mendiaren oinean dagoen ordoki batean dago. Izan ere, mendi horren gailurrean izen bereko Antzinako gaztelua zegoen kokatuta. Udiarragako asentamentua hiribildua sortu baino lehenagokoa da, eta beraz, harren jatorria izan zitekeela uste da. Eremu horretan, Udiarragako Andramariren jatorrizko baseliza ere eraiki zen 1775ean udalerriaren erdigunera lekualdatu zen arte. Bertako eraikinen artean, 17. mendeko Udiarraga handekoa baserrian nabarmentzen da. Marke auzoa bestalde, Ganeko Gorta mendigunearen azpian dago. Landa eremuko auzoa da, natura ingurune pribilegiatu batean kokatua. Paisaiaren eta baserrien ondoan, San Joan bataiatzailearen ermita txikia nabarmentzen da, auzoko zaindaria alegia. Enklabe horiek, herriak bere historian zehar inguruko elizateekin, Arrigorriaga, Arrankudiaga eta Zeberio batik bat, izandako jurisdizio arazoren emaitzak dira,